zenbat kostatzen zaigun bizitzan maitekor agertzea. Zenbat kostatzen zaigun xamurtasuna manifestatzea. Zenbat kostatzen zaigun hitz hain simple horiek esatea, noiz bait, noiz penka, maite zaitut. Ez dakit zergatik den hola baino, hola dira gauzak. Eta bizitzen gera momentua noiz bait etorriko delakoan. Eta ni konturatu nintzen, aspaldi horretaz baino, orain poema honekin eta kantu honekin nahi izan dut hori nolabait paliatu edo arreglatu. Ni maite dut jendea, maite dut, nire sorterria, maite dut, ingurua, eta maite ditut bereziki familiartegoak eta nirekin ditudanak eta diskideak eta laguna. Baina, ni zue bezala naiz, kosta egiten zait esaten eta konfesatzen. Horregatik, idatzi dugu kanta hau, norbatek kantatu nahi balu, ikasten duenean, noiz behi grabatuko dut, eta ikasten badezute, kantatu nahi baldin badiozute xamur zuren alboan duzutenari, horretarako egin dut. Eta gaur, bereziki, kantatzerakoan, behin ez dut, egin horrelako gauzarik nire bizitza guzia, baina gaur, lehenbizikoz, dedikatoria bat egin nahi dut kantu honekin. Euskeraz esaten ez naiz ausartzen, eta frantsesez izango litzake pour ma femme, eta inglesez nahi baldin baduzute, to my wife.